Eta besterik gabe, egin diezaiogun harrera umoretsua da, ironia ere erabiltzen du, hainbat urte pasatu ditu irratian lanean, eta gaur telebista dator aurpegia ematera. Biba Edurne Garmendia! Kaixo, Edurne, kaixo. Emango dizutu, besarkada bat, baina bakizu? Horla geratuko da. Ea, Edurne, esan didate, kezkatxo bat zen eukala aulkia dela eta. Hoi nik esan dizuet zuek ez esateko, gero. Bai, ondo balitu zera? Bakizu honain nola funtzionatzen Autobusean zuek zer dan jarri eta hankakola oinak txintxilik eukitzea. Orduan gartzezea beti hor gurpila da hon leku hortan. Baina zelako ondo kruzaten dozu zainkak, Bai, erra. oituta zaudela ikusten Hori da beti ezkutuan ohituta zaudelako, irratian. Sumilua naiz. Tira, Edurne, 25 urte irratian. Bai, gutxi gura, beraz azka kalkulokin da, baina, bai. 25 urte goizeko 5 erditan jaikitzen? Ez. Gazteak baditu 30 urte, esango nuke ikasturte bat edo bi eman ditula asteburutan, oso urte laboral onak. Ze, ez dakit, nik badaukat hori pixkat, haien goraipatu egia, baina asteburutan lan itzea zan, orduan behitzat. Bai, eta ez, segituan handik goizeko magazina egitea. Goizeko magazina, nintzen ni bakarrik, 4 ordu. Deiak iten ditun, jolasak iten ditun. Zu bakarrik? Bai, baina oso irrati amaterra zan. Orduan hasi berria zan eta bai, ni bakarrik. Ze ordutegi zenuen orduan? Esango nuke programa orain bezala astezala 7 gero garai batean programa 6 astezan, eta 6-tatik uste 10 zala, baina, bueno, oso ordu pornografikoak beti. Oso ordu pornografikoak. Zer da ordu pornografikoak? Ederki hasi gara. Gaueko txanda, ez dakit nola esan. Tira, bakarrik egiten zenuen magazina? Pare bat urtetan, edo ikasturte batean, gero segituan nabaritu zuten, ez. Norbait behar zela ez da. Zer botaten dozu faltan hasiera horretatik? Hori da? Ez. Ez, eh? Ez. Eta gero oberantz joan da orduan. Zalantzari gabe, bai, irratia momentu honetan, eta gure saioaz hitz egin behar badugu, gure saioa momentu honetan da, inoiz baino profesionalagoa. Falta motatzen ditu lankide batzuk, guretik pasatako kolaboratzaile batzuk, hori bai, baino orokorrean hartuta, programa geroz da profesionalagoa da, esango dugu. Bai, Edurne, zinemaldi bete-betean gaude, zuen etxean zinemaldia beti egon da presente, ez da? Edo zinea, edo... Bai, gainera, kariño asko diot nik zinemaldiari, ze gure aitak, bizi izan zuen oso urte edo hasiera oparoa, bereek izan ziren, askorekin batera banega, berain, Elena Irureta, asko aztuko ditut, baina izan ziren antzertiko lehenengo ikasleak. Aita hasi zen, 40 urtekin beka batekin. Orduan Jaurlaritzak ematen zuen beka bati esker. Eta 40 urtekin hasi zen, eta orduntxe, ematen zuen dela dirua zeon, o gogoa zeon, o lana zeon, ez dakit. Esan dezagun gogoa zegoela. Gogoa zeon. Horrek ekartzen du beste guztia. Nik esango dut, Eta talentua. iruditzen zaitela orduan bazeola, ez dakit dirua zan, esango nuke bai, diru gehiago zeola. Eta esan nuke, eske zinemaldian, beraientzat oso hasiera polita zen, zian aurrenengo aldia, euskal aktoreak zeudela besteen pare, eta orduan, alfonbratik pasatzen zian, hasi zian euskal aktoreen gau egiten, eta nik hasiera hori guztiak bizitzan ditun barrutik etxetik. Oso ondo. Aipatu duzu nola umetan oso presente gontzela zuen bizitzan, gauza asko ikusiko zenituzten garai hartan ere. Bai, dana, nik, gure aitan ogibidea zan, normala zan, zinemaldira akuten ginen, eta nik uste genitun... Aktore handiak? Bai, aktore handiak. Zein adibidez, uraita ikusiko zen aktore handiekin? Bai, baina ez ziaten atentziok ematen, Ana Obregonekin benetan txunditu inditzan. Ana Obregonekin? Traumatizatu esango nuke. Erra telebistan ikusten zenuelako eta gero zuzenean ikusi zenuelako edo auskalo? Ez dakit, oso desberdina zelako. Bai? Nik enun noi behin ikusi olako persona bat. Ez dakit esplikatzen olako persona bat, ez. Nolakoa? Zan esageratua, gaur egun ikusten diolako gauzak, orduan igual, gaur egun igual joitu gaude olako. Eske McDonaldsik etze ondo nostin orduan. Zenbat aldatzen diren gauza, Eske, 50 urte ditut. Eta orduan nik Ana Obregon ikusi nun oso esageratua. Ez dakit, bai. Edurne, eta nola eraman zen zure aita bapatian egin famatu egitean hori ez? Zure aita izatetik langile bat, han eta hemen lan egiten zuna, bapatian? Ondo, simpatiko. Gukutekin jan esate bateako Zaldibia, Mondeju eguna, aita ordizi arratzan, eta beak Zaldibin
laguna zitun, kuadria zun, ezaguna zan, baina ez aktorea zalako, baizik eta kutxurrun semea zalako. Behin Goenkale edo boom hori hasi zanen, orduan Euskaldun guztik ikusten zutela telebista. Aita sartzen zen, Zaldibia, gogatzen naiz, han ze gertatu zen, sartu ginen taberna batea, esan zuen, kaixo, eta dana parrez hasi zian. Bai, Osea, kaixo esan da bakarrik. Bai, zeuden zerbait Eta ziurrenik jendeak kalean Jose Marire deituko zion. Bueno, eta neri izaten ziaten, nula nera manantza, pentsatuz Maria Luisa nera mazala. Mira. Eta gehiago nun Loli Astorekana, esaten nun, ez gehiago dauket izebana Loli Astoreka, en fin. Holako anekdota asko, bai. Bai, Izaskunek aipatu ditu euskal film batzuk, ez? Akelarren, ondago Mikel, Bizimina ere gaur eskainiko dena. Ikusteko, euskal pelikularik ikusteko aukerarik izan duzu? Aurten, egia esan, zinemaldia ez dut ikuturein jarraitzen dut, eta, pixkate mediotan gaudeno jarraitzen dugu, baina ez dut euki. Egia esateko... Dago erraza orain ere. Ez dago erraza, baina baitut, hor batzuk, Akelarre bea, eta, badia asko. Patria telesaioa ikusteko nik uste deno ez zai gaudela ere, badia hor batzuk. Nola dago euskal zinea, Edurne? Nola ikusten duzu? Osasuntxu. Moriarty itarrekin, salbo gaude. Bai, horiek irabazituz esari guztiak, ez da, orduan? Ez. Esan dugu diruaren, ez dakit, ematezun aurrenengo demokraziaitan edo jaularitza berriaitan, bazegoela oparotasun bat, edo, etortzen zian Madrildik ere laguntza asko. Eta orduan baliatu zuten asko hemen zinea egiteko. Euskal zine bezala esaten zen, baina gero zian hemen bigarren mailako aktorek aitak eta 10 urtetan agian parte hartu zuen 30 pelikuletan, baina oso papel txikia ziren, eta horret esaten zuten euskal zinea zela, ne ustez euskal zinea orain ari da euskal zinea egiten, benetan hasieratik, ze taldea euskalduna da, zuzendariak euskaldunak dira, ekoiztetxeak euskaldunak dira, eta... Euskaraz egiten da, euskaraz ez beti, egiten da, baina... ez dira aktore guztiak agian euskalduna, baina, ez dugu ez da ere geto batean egon behar, baina, esan nahi dut, orain iruditzen zait bai dela euskal zinema benetan euskaldunagoa. Eta Ramon Labaien sariak gelditu dira eman gabe aurten? Bai. Bai? Bai. Zer eman zion Ramonek euskal zinemari, euskal herriari? Bueno, esango nuke orduan kultura sailburua zela, ez dakit, hainbeste aldiz entzun dut etxean, ez dakit, lehenda baden, kondaira den, edo gezurra den, edo asmakizuna den. Berak egin omentzun bidaia bat Parisea. Ez dakit zer gertatu zen, baina handik urrena igozun meritua berari egozten diote, baina ez dakit, hainbestetan entzun dugun horrela izango den. Gero ez dago hori egiaztatzen duen zertifikaturi, baina, igo omentzun berak A kategoriara berriz ere zinemaldia. Orduan Pilar Miroren garaia eta garai hori zen. Eta hori lortu zuen, beste berriz ere olatuan sartu omen zuen berak zinemaldia.